es clara, se puede aplicar a toda persona que esté gravemente enferma. En primer lugar, tengo que decir que todas las personas presas mantienen todos los derechos a una asistencia sanitaria de calidad. Yo creo que el objetivo de la cárcel es el castigo. Zaleok, hementxe Donostiako zinemaldi ospetsuan, aukera izango dugu 10 historia ikusteko. Bestea beste, errealitate gordinean oinarritutakoak, gertaera historikoak aipatzen dituztenak, maitasun historiak, beldurrezko historiak, baina hemen, Euskal Herrian, luzatzen doagugan filme jasotzen ez duten egoera ankerra, egoera krudela. Etxe eta familia asko, sufrimendu lazgarrira behartzen. Las protagonistas de esta película están lejos, dispersadas en diferentes cárceles y en algunos casos en una crítica situación, debido a las enfermedades graves e incurables que padecen. Ukatze zaizkie oinarrizkoak diren osasun eskubideak. Gaixotasun larrien lehenengo zantzuak eta agertzen direnetik, azterketa eta diagnosi sendoa lortu arte urteak pasatzen dira. Eta bitartean gaixotasunak bere bidea egiten jarraitzen du. La política de dispersión es cruel, vengativa, y más en el caso de las personas gravemente enfermas. Horren aurrean, norbanakotik bakoitzetik hasita, ekinbide kolektibora salto egiteko momentua iritsi da. Deialdi bat luzatu nahi dugu, hilaren 26-rako, zinemaldiaren azken egunerako, gaixo dauden presoak berehala kaleratzea eskatzeko. Kateatu behar ditugu giza eskubideak, konponbidea eta bakea. Beraz, irailaren 26-an, atxaldeko 5:00 herrisare bat osatuko dugu, Kurtsal jauregitik, honaino, Sagueseko bake usoraino. Gure mezua mundura zabalduz.